Kontuz ez nagazu zapaldu proiektua, herritarren parte hartzean oinarritutako ikerketa zientifikoa da eta helburu zientifikoa eta soziala dauka. Zientifikoa da Euskal Herriko hondartzetako are garauen artean bizi diren organismo mikroskopikoak deskribatzea, hala nola mikroalgak, meiofaunako animaliak, bakterioak, eta bizitza hori arriskuan jar dezakeen faktoretako bat aztertzea, mikroplastikoak kasu honetan. Bestetik, duen gizarteratze helburua da herritarren parte hartzea sustatzea ikerketa zientifikoetan, zientzia gizarteari zabalduz eta ingurumen sentsibilizazioa indartuz. Proiektu hau duela 4 urte inguru sortu zen Plentziako itsas estazioan eta arlo oso desberdinetan ikertzen duten, baina divulgazio eta zientziaren komunikazioan esperientzia dugun ikerlarioak elkartu ginen, ideiak batu eta aurrera atera zen Espainiako Zientzia eta Teknologia Ministeritzak finantzatuta. Parte hartzen duten herritar zientzialarien profila oso zabala da, alde batetik hezkuntza arloko ikasleak daude, bigarren hezkuntza batxilergoa, lanbide heziketa, dibertsifikazioko klasekoak eta zeregin ikasketako ikasleak, eta bestetik zientzian sarritan alde batera utzi izan diren taldeak inplikatu nahi izan ditugu. Horien artean, autismoa duten pertsonen elkarteak, ikusmen murriztua edo entzumen urritasuna duten pertsonak, desgaitasuna edo gaixotasun mentalak dituzten pertsonak, edo egoera zaurgarrietan dauden gazteak edo hirugarren adinekoak. Zein da herritar zientzialarien eginkizuna? Hainbat dira proiektuaren hainbat ataletan. Lehenengo urratsa da herritar zientzialari taldearen arduradunei prestakuntza bat ematea, eta hori Plentziako itsas estazioan egiten da. Bertako ikertzaileok laginketak eta analiziak egiteko protokolo zientifikoak azaltzen dizkiegu. Nola hartu laginak hondartzan, nola mantendu, nola antolatu datuak, nola behatu mikroskopioaren bidez, eta helburuak, ezta? Formakuntza hori egin ostean, herritar zientzialariak erabakitzen dute, zenbatetan, noiz eta non egingo dituzten haien laginketak. Laguntza behar badute beti gaude prest, bertaratzeko edo, gure telefonoa dute, e-maila edo sare sozialak dituzte. Behin laginak bilduta, mikroskopioak erabiliz, organismoak behatu eta identifikatzen dituzte. Mikroskopio horik ez badute, Plentziako itsas estazioko baliabideak erabil ditzakete. Azkenik, lortzen dituzten datu horiek ordenatuta edo modu ordenatu batean ikerlariok jasotzen ditugu. Herritar zientzialaren azken funtzio garrantzitsua da zientzia gizarteari zabaltzea. Horretarako, urtero erakusketa bat antolatzen dugu Bizkaia aretoan mundu guztiari zabalik dagoena. Aurtengoa, ekainaren 9-tik 17 izango da, eta guztiok zarete ongi etorriak. Bertan, sorpresa ugari aurkituko dituzue, poster zientifiko divulgatiboak, jolasak, maketak eta herritar zientzialarien sormenetik sortutako euskarriak. Hau da, zientzia herritarrengatik sortu eta herriarengana itzultzeko modu oso eraginkor bat. Nire master amaierako lanaren helburu nagusietako bat izan zen aztertzea ea herritar zientzialariek bildutako datuek benetan kalitate eta balio zientifikorik zuten. Horren harira, uste dut garrantzitsua dela azpimarratzea datuen zehaztasuna, errepikagarritasuna eta fidagarritasuna ez direla herritar zientziaren kontu esklusiboak. Ikerketa tradizionaletan ere parametro hori kontuan izan behar dira. Orduan, nire master amaierako lanarekin ikusi nuena izan zen alde batetik datuen kalitatea bermatzeko oso garrantzitsua dela ziurtatzea protokoloak eta emaitza horriak herritarrentzako irisgarriak direla eta validazio sistemak ondo diseinatzea, eta bestetik garrantzitsuena izan zen baieztatzea kontuz, esan ezazu zapaldu proiektuan herritar zientzialariak lortzen dituzten emaitzetatik 80% inguru onargarriak direla. Eta beraz, baliagarriak direla zientzietan erabiltzeko. Herritarrak zientzian inplikatzea onuragarria da bai ikerkuntzarentzat eta bai gizartearentzat. Ikerketarentzako beste modu batera ezinezkoa litzateken datu kantitatea eta estaldura geografiko oso zabala lortzea ahalbidetzen duelako. Gainera, ikuspegi berriak, dibertsagoak lortzen ditu hipotesi berrien planteamenduan lagundu ditzaketenak, eta egiten ari den ikerketaren inpaktua handitzen duelako, ez da bakarrik geratzen pribilegiatu batzuen eskuetan, ezta? Gainera, zientziarekiko jarrera positiboa eta interesa pizten du, eta zientzia demokratikoagoa, anitzagoa eta aberasgarriagoa egiten du, batik bat. Gizartearentzako onurak, anitzak dira, besteak beste, herritar konprometituak ezten ditu.
Ez bakarrik herritar zientzialarien alfabetizazio zientifikoa edo pentsamendu kritikoa sustatzen dituelako, baizik eta izaera kolaboratiboa eta ingurumen sentsibilizazioa sustatzen dituelako. Hau da, jarrera eta balioak barneratzen laguntzen duelako. Vale. Ikergazte bezalako topaketek balio handia dute eta nire ustez ezinbestekoak dira Euskal Herriko ikerketaren etorkizunerako. Alde batetik, euskaraz ari garen ikertzaileok gure lana euskaraz aurkezteko aukera ematen digu. Eta horrek ezagutza zientifikoa gure hizkuntzan sortzea eta zabaltzea ahalbidetzen du. Bestetik, ikertzaile gazteen arteko harremanak sortzeko eta esperientziak elkarbanatzeko espazio paregabea dela uste dut. Lankidetza berriak eta ideiak saretzeko espazio bat. Eta noski, euskaraz egiten den komunikazio zientifikoa lantzeko espazio bat ere bada. Gure lana hobeto egiten laguntzen digula uste dut eta gizarteratzeko gaitasuna sendotzen du, ezta? Nire kasuan, herritar zientziaren bidez, mikroorganismoak eta mikroplastikoak bezalako gai ikusezinak agerian jartzeko oso aukera polita dela uste dut.